Bueno, ni nerea naiz, eta faiakoa, eta, bueno, ume txiki baten ama, eta hemen gaude, bueno, elkartu gara guraso talde bat, de eredu sare publikoan, de ereduko inguruan lan egiteko, eta borrokatzeko. Hori ni tafaiarra ere bai, eta beste guraso bat, da hori, ba, gure historia da, ba, nahi duguna egin edo eraiki hemen Tafaian, eta ehazten garen onarekin, eta horrela. Alde erdaldunean, eta orduan hemen, bakarri zegoen aukera, de eredua ikastolan ikasteko. Baina sare publikoan aukerarik ez. Eiaz, atera zen de eredu sare publikoan posiblea izango litzatekela zonalde honetan, eta orduan, bueno, bagara, bueno, hau herri bat da, herri txikia, eta orduan, bueno, ba, elkar ezagutzen dugu, eta hasi ginen izketa, jo, ba, zer egingo dugu, begira ze ondo, aukera historikoa, daukagu orain, eta, bueno, elkartu ginen guraso talde bat, horretaz hitz egiteko eta ea nola egin genezakeen pues hemendik aurrera, ez? Guraso batzuk pues ausartak izan direnak inskribatu dira, baina pizkat galduta. Orduan bueno, pues joan gara elkartzen guraso talde bat sortzenekin. Sortzen inplikatu da asko hori. Ditu genuen ze galduta gunden. Orain gelditzen dena da kriston borroka, ze azkenean bueno, hasten hasiko da, ez? Orain eta hemen adibidez, bueno, guk ezagutzen duguna hemen eskola publikoan, karo, inguru guztia erdalduna izango da. Momentuz oso hor gutxi egongo dira eta bueno, hor dago borroka egin behar dugu euskararen inmertsioa izan behar du osoa, ez bakarri gelan eta orduan bueno, pues badugu kriston borroka aurretik, baina ilusio askorekin. Bai. Hori da. Eta horretan gaude. Besarkatu. Bai. Pakizuna zen hori, ez? Batez ere, zonalde honetan oso ausartak izan diren familia horiek besarkatzea, ez? Hemen Tafaian zazpi, amabi edo mairu, amabi edo mairu ume daude, lehen hezkuntzan eta aurre hezkuntzako lehenengo eta hirugarren mailan. Hasiko direnak, ez? Kaparrotxun bost ume, hasiko dira, eta hori, bueno, bada ere kriston garaipena, eta Lodosan. Eta orduan, bueno, pues hori ospatu behar zen, eta batez ere gurasoek behar zuten berotasun hori, ez? Hore, ba, urte asko barru, ja esango dugu, guk izan ginen, hori bultzatu genuena, hasieran, ez? Seme nagusia, eskolatu genuen egun senti aurreskola, txantrean daguna. Azken 30 urteetan Iruñean bakarrik bi aurreskola izan dira euskaraz, eta bertze 15ak publikoak beti ere, bertze 15ak gaztelaniaz. Eta gainera bi aurreskola horiek txantrean daude. Gu Buztintxurin bizi gara, txantrea autoz joan da, edo txantreako eskola hori autoz joan da, badugu 6 kilometrara, beraz, Oierrek hiru ikasturtetan egin zituen 7300 kilometro joan etorrietan. Gurasoak noski egin genuen horren bikoitza. Hori da, Oierri gertatu zaiona, Unairi berriz, gertatuko zaio, bere bizitzako lehenbiziko hiru urtetan ezagutuko ditula hiru aurreskola ezberdin. Bai? Ze, beti euskaldunak nola leku batetik bertzera mugitzen gaituzte, eta gertatzen da eraberean euskaldunok ba erdaldunendako ikustezina garela eta askotan ez dakitela zer bizi behar izan dugun eta beraiei tokatzen zaielarik guk bizi izandakoaren erdia edo laurdena bizitzen aztoratzen dira, jotzen dute epaileengana, epaileek arrazoia ematen diete eta orduan euskaldunak egiten ditugun urrats txikiak hasiena aurrera dienak atzeraka jaten dira gero. Eta lose gaude, borrokan beti bezala. Nik uste erdaldun elebakarrak ezakitu dela zer den inposizioa, zer den benetan bereizkeria, zer den euskalduna izateagatik etengabe mugitu behar izatea, eta benetan aurre erdaldun horiek ez dituzte, zera, aurre eskolen saretik kanporatuko, ez dute bakar batek kanporatu, kontua da, mugitu beharko dutela ondoko auzora. Eta antza denez, hori euskaldunekin egin daiteke, baina erdaldun ere bakarrekin ez.
uste dut jendeak Nafarroan utzi du folklorismo eta euskararen konpromiso poliki-poliki hartu du. Ba, ni ez naizen baikorra, ni uste dut urte asko pasa dira eta oraindik jarraitzen dugu D eredua bultzatzen, Euskal Herratia irratia arazoarekin jarraitzen dugu, frekuentziarekin, unibertsitatean, ETB-en eta uste dut naiz eta pizka bat aurreratu dugu gauzak, baina oso gutxi, oso mantxo. Askotan esaten da umeek eskolan euskaraz ikasten dutela dena, baina eskolatik atera eta segituan erderaz egiten dutela euren artean, eta hori hala da. Eta nik pentsatzen dut umeek lotzen dutela euskara gauza txar batekin, ez? Alegia, ikasi behar dute, gaizki pasatu behar dute euskaraz. Eta aisialdian eta ongi pasatu behar duten momentuan internet ikusten edo telebista kasuan, ba, orduan erderaz ikusten dute, erderaz aitzen dira, eta behaientzat aisialdia ongi pasatzea dena erderaz egiten dute, eta behartuta sentitzen direnean eskolan, matematika, hau eta beste ikasi behar dutenean, orduan hori euskeraz egin behar izaten dute. Orduan. Nik uste dut borroka izan behar duela euskaraz ikasi eta bizi nahi dugula, ez? Eta euskaraz bizi horren barruan badago euskaraz telebista ikusteko aukera. Hori orain arte izan dugu, bat batean galdu dugu. Lehenengoa da, ba, respetua, ez? Egiten dituzten ekintzarekin, ba, ez daki respetatzen duten, ba, ez daki haien artean sartzen diguten edo ez, baina eske bilatzen dute, ba, ez dakit ze bilatzen dute, osea, bilatzen dute ba talka egitea, eta hori ez da horrela, eske elkartu behar gara, pues, ba gara gobernu bat, ez, ba, elkartu behar gara, ba, gobernu hobea izateko, eta denok ongi egoteko. Bueno, nik uste dut, azken urte honetan, esan dezagun, aurrera pauso garantak eman direla, eta segurazki ematen segiko dutela. Baina, adibidez, karo, ETB-ek bere emisioak eten ditu, eta hori oso garrantzitsua da, komunikabideak oso garrantzitsuak dira hizkuntza bat normalizatu ahal izateko, ez? Nik ikusi dut adibidez gure alabaren kasuan 11 urte ditu eta pues ja 11 urte hauetan zehar berak ezin izan du hori ikusi, euskaraz ezin izan ditu bere gustuko programak ikusi, erderaz ikusi behar izan ditu. Ikasleen aldetik ere, pues tresna baliotsua da belarri egiteko, beste nola hitz egiten duten ikusteko. Guk behar dugula da hori erabakitzea. Eta ezinezkoa da, ba, telebista kentzea edo ez dakit, ez? Osa, azkenean guk behar dugu hori erabakitzea nahi duguna. Erakundeak eta erakundea daude. Zenbait erakundetan aldaketa politikoa izan da, eta argi dago erakunde horien aldetik babesa jaso dugula, ez? Iruñeko udalak erran du, aldaketa horrekin, hain zuzen ere, aurreskolatuko aldaketarekin aurrera egin nahi duela, baina bertze zenbait esparrutan ez da aldaketarik izan, eta horre baitu epaile batzuk, euskaren osoldeko ez dienak, eta argi dago, bueno, erregimena zerbait egatik zen erregimena, ez zen bakarrik botere politikoa, baizik eta botere ekonomikoa, botere epaileen boterea, eta hori guztia aldatu arte ez da benetako aldaketa izanen. Baina, bueno, bederen aldaketa politikoa izan dugu eta erakunde politiko horien aldetik noski babesa jaso izan dugu. Egia da, aurka ditugunak, ba oso indartsua diela, botere handia dutela, baina ezin gara kikildu, bai, ezin gara makurtu, eta hain zuzen ere aurrera egin behar dugu. Eta beraz, pauso erdia eman beharrean, eta gero pauso erdi hori kentzeko, hobe da, pauso oso ematea, edo bi pauso ematea, eta zerbait kendu duz gero, bat genuke pauso erdia galduko, bai.
bultzatu eta bultzatu eta itxegin eta lortuko dugu pues, ikastea eta normala izatea euskaraz itxegin. Ez da erreza, ez da zaila. Kompromiso eta bidea dondorrearaino ailegatu dinen, pues, lan eta lan. I segi aurrera euskararen. Amen. Guztiok aukera izatea euskara ikasteko eta bizitzeko hemen Tafallan. Bai, nahiko traba ditugu, normalean izan ditugu, zonifikazioaren historiagatik, eta orduan, bueno, pues hori kentzea, lege hori aldatzea, eta... Gehien bat eskubidea, ba, rekurtsoz daukatena, ba, izatea eskubidea, ze orain arte rekurtsoz zituenak ez zuken eskubidea, ba, baina, oza... Bai, nik uste hori, ez, eskubide hori guztioi zabaltzea, euskara ikastearen eskubidea, eta hori mantentzea, ze orain, bueno, badaude hortik ere, ez, gobernuz aldatzen garenean, mamu horiek, ez? Txe, albistea. Gobernuz aldatzen garenean, igual, kenduko dute, bueno, pues hori ez gertatzea. Nik pertsona bezala ez dute beti borrokan bizi nahi. Euskaldunok ere pertsona gara, eta uste dute borrokatzeri utzi beharko geniokela, ordan, hain zuzen ere, erakundei eskatu behar diogu, utz gaitzatela pertsona egizaten.